Pello Reparaz naiz, musikaria, eta eszenatokiz eszenatoki munduko 11 toki ezagutu dut. Toki horietan guztietan euskaldun asko topatu ditut. Batzuk hemengoak eta beste batzuk atzerrikoak. Bitxia da, batzuk euskara eramaten dugu munduan barna eta beste batzuk euskarara datoz munduko edozein zokotatik. Izan ere, geografia mapetan baino, mugak ez ote daude geure buruan. Hauxe da Euskalonski, mugarik gabeko euskaldunak munduan. Txest, Euskalonskiok. Amerika atzean utzi eta Europa erdira etorri gara, Poloniara, Poznan hirira. Urte luzez gerrek astindu duten lurraldea da Poznan, eta haien hondakinak ikusi nahi izan ditugu hasteko. Hiltzeko makinak. Ondo daude hemen museoan, ezta? Bai, museoan bai, bakarrik museoan. Eta nola gerrak edo edozein zori gaiztok irudimena arrotzen duen. Baina ezagutu dugu liburuetan ageri ez den Poznan ere. Burokratikoa adibidez edo turistikoa. Bueno, has gaitezen bada, ea nola amaitzen den partida. Xeke eta bate. Dios, hor bai baiet, Bueno, saiatu naiz behintzat, Poznań maitasuna da. Txapela budua, ibili budua. Euskara polita da. Ondo pasa! Arki gatxik. Hauxe duzue Akerren hiria. Hiria batetik bestera trenak zeharkatzen du, eta harmonia kasik perfektuan bizi da oinezkoekin eta txirrindulariekin. Hau Europa da aizue, eta azkar ikusten da. Dotore eta kaskarina da Poznan, erdi aroko itxurakoa, eta hemen euskaldun mordoa dagoela esan didate. Goazen haien bila. Czwarta nad ranem. Może sen przyjdzie. Kaixo! Kaixo! Izia, zer moduz? Bai, Ongi? ondo, eta zu? Aizu, Poznaneko kirik haundienean, ni itxoiten. Bai. Eta koloretsuenean ere. Bai, baina oso erosoa, Zurekin eixo. Bai. Zeri? Ongi? Bai. Bai. Ez du esan didate, aurki hau bezain luzea dela zure historia euskararekin. Bai. Errazio estua duzula, ez? Bai, orain dela 16 urte hasi nintzen euskara ikasten. Eta jarraitzen duzu ikasten edo? Gaur egun ez zainbeste, baina jarraitzen dut hori nire kontaktuarekin, Euskal Herriko lagunekin eta saiatzen naiz urtero joaten. Urtero zuaz Euskal Herrira, Bai. Bai, Bai, bueno, Portugaleten nire lagun bat bizi da, Poloniakoa da, eta bere etxera joaten naiz misio berezi batekin. Misio berezi batekin? Bai. Ze misio? Katu bati zaintzera. Ezen zara Euskal Herrira katu bat zaintzera? Bai. Benetan? Bai, Eta hori? bai, egia da. Berak katu bat dauka eta oporretara joan nahi denean niri deitzen dit, eta bai. Eta zu katua zaintzen diozu? Hori da. Bai, Bai. Eta bera oporretara joaten da, orduan zu bere etxean egon zaitezke. Hori da. Trato polita da, ez? Bai. Eta zeitzen du? Miluxa. Miluxa. Miluxa, bai. Hori euskarazko izena da? Pixka bat euskarazko, pixka bat poloniarazko izenan nahaztuta dago. Zer poloniaraz bez zentzua dauka. Zer esan ditu? Atsegina edo, bai. Atsegina. Erakutsiko diazu, katua? Baduzu katuaren arrazkira? Bai, noski. Eskasko usten zezkin niri. Beitu. Animaliak. Beitu, hau da. Jo, ze artista. Bai. Miluxa dauka izena. Bueno, kasu ere egiten dizu, ez? Bai. Horrela dago. Oso polita da, ez? Egun osoa, bai. Zure gainean lautan, bueno. Bueno, zurekin behintzat harreman hona du, ez? Bai, baina ez da hain erraza. Egia esan nire senarrakaz ez da hain ondo moldatzen, bai. Oso selektiboak dira katuak, Bai, hori da, bai, konturatu naiz. Gizakiok ere izan gaituzte selektiboak izan behar genuke. Euskara berarekin praktikatzen duzu katuarekin? Katuarekin, bai. Bai, pixka baina berak be poloniaraz hitz egiten du orduan. Biegnie nad topolą, nigdzie się jej nie spieszy. Już 5.
może ser. Ez da, nola ikasi zenuen zuk euskaraz? Hemen bertan, Poznanieko unibertsitatean. Eta nolatan, zergatik? Nire ikastaroan edo, ikasketetan, halako aukera genuen euskara ikasteko. Gaur egun ere badago? Bai, Euskaraz ikasi daiteke hemengo unibertsitatean. bai, hemengo tradizioa da. Bai. Zer da hemengo tradizioa? Euskara ikastea ez? Euskara ikastea, bai. Poznanen eta gero Varsovian uste dut ikasi alduzula euskara. Polonian. Bai, harremana estua daukagu. Bale. Euskal Herriarekin. Baina zu zergatik, beste aukera batzuk izango zenituen, baina zergatik euskara, zergatik holako hizkuntza bat? Ingelesa banekien eta euskara, hizkuntz ezberdina da, ezta? Nahiko, magikoa edo. Magikoa da euskara zuretzat? Bai. Bere historia, ez dakigu nondik datorren, orduan, hizkuntzarekin zerbait daukadan pertsonarentzat oso interesgarria da, ezta? Erakargarria da hori, ez? Hori da. Ez jakite hori eta... Hori da. Bai, Pixka bat, sekretu bat bezalakoa. Eta orduan, erabakitzen duzu euskara ikastea. Eta ze aurkitu zenuen sartu zinenean mundu hortan? Ez zinen euskara ikasten, ze sensazio zenuen? Hasieran nahiko zaila izan zen, noski, klasean gauza batzuk ikasten dituzu eta gero hor jendeak hizkuntza ezberdina erabiltzen du, kalekoa eta euskalkiak be. Hori Euskal Herrian bertan diozu, ez? Hori da. Lehen abiz hemen ikasten duzu euskara eta gero Euskal Herria joaten zara lehen aldiz, ez? Bai, hori da. Zer da Euskal Herria joatean ze sentitu zenuen? Ze mundu deskubritu zenuenan? Nola izan zenure? Oso mundu polita, ezberdina. Nire lehenengo sensazioa zen, horko jendea egun osoa kalean pasatzen duela. Sensazio hori duzu? Bai, hemen ez da, hemengo mundua ez da alakoa. Gu normalean hori etxean pasatzen dugu denbora, familiarekin, lagunekin, baina etxean, eta hor dena kalean gertatzen da. Dzień dobry. Dzień dobry. Jo, ez du? Ze denda ederra eta ze... Ze ondo, ezta? Bai, politia, koloretsua eta bizia. Hemen zerbait aukeratu behar dugu. Bai, lana dugu horrekin, Hemen lurrera erori eta minik ere ez duzu hartzen behintzat. Asko egiten duzuzuk lan egiten duzu honekin? Bai, laneko estresa kentzeko pixka bat, baina oso polita da, ze nire amak irakatzi dit. Nire amona behintzat ordu asko sartzen ditu, asko. Bai? Eta bai, bere pasioa da. Eta ez duzu erabiltzen hau pixka bat zure marekin egoteko modu txiki bezala? Bai, eta nire amak nire amamaren partez ikasi du. Bai, Bai, orduan familiako pixka bat, bai. Orduan zer, zuri zer, txano bat egingo dizugu edo zer? Egia esan, hemen egiten duen freskoarekin. Hori da. Arbizun orain arte ez du zik pasa, baina oso koloretsuak daude batzuk, hemen. Bai, alakoak onak dira, adibidez, ez dakit, bufanda bat egiteko, edo txano bat egiteko. Mira, hemen hortza da rosa duzu. Aizu, nola esan ditzaket kolore hauek nik polonieraz? Polonieraz? Bai. Poloniaraz ikasen. Bai, noski, zergatik. Bueno, hau da jelone, berdea. Jelone. Jelone, oso ondo. Bai. Hemen daukazu, ez dakit zer kolore dena, ružowy. Hori zer da? Arroza. Ružowy. Hau ere, bueno. Honekin hobeto, bai. Eta hau, adibidez, urdina, niebieski. Niebieski. Bai. Niebieski. Bueno. Ružowy, niebieski ružowy. Bai. Hori da, zer, ez da erraza, ez da? Ez dirudi behintzat, ez. Bai, bueno. Baina bolita da, asko ustean zait. Guztiz ezberdina.
Poznango tokirik ederrenetakoa Merkatu Plaza omen da. Han gure bigarren euskalonskia daukat zain, Joana Anders. Euskaraz bikain egiten duela esan didate eta sorpresa bat daukala guretzat. Zuen espektatiba generatzen da, ez? Presentazio txiki bat, baina hemen oso gauza populara. Poznan simboloa. Polonia osoan denak jakiten dute hori. Egunero, eguerdian, gauza berezi bat ikusten da. Egunero amabitan. Egunero, baina bakarrik eguerdian. Amabian puntuan egon behar zela hemen hori ikusteko. Beraz, denbora daukagu, bai, minutu bat. Minutu bat. Pertsona bakar batek ere ez du zuzenean begiratzen, Dena mugikorrakin. Eta orain mundu osoak kontatuko du, gauza bat egingo dute. Bataila txiki bat. Euren artean? Bai. Eta 12 aldiz egin behar dute. 12 kolpe? Ba, kolpeak. Ni zurekin gelditu nintzen, uste nuen zurekin geldituko nintzela, baina pertsona batekin gelditu nintzela, baina iaia birekin elkartu naiz, ez? Sorpresa bat. Bestea gratis. Bai. Zorionak. Eskerrik asko. Neska. Neska izango da. Neska izango da? Ze izen dauka edo izango du? Ez dakigu. Nira senarrarekin gerran gaude. Gerran zaudete? Hau da, Poloniaren historia osoan beste gatazka bat, ez? Agian euskaldun izen bat jarriko du. Ez que asko gustatzen zaizkit. Bai. Zein gustatzen zaizu zuri, ze izen? Amaia. Amaia gustatzen zaizu? Bai. Amaia oso polita da. Adibidez, Amaia? Amaiera horrekin lotzen bat dugu? Ez nekien horrekin lotzen dela. Ez da, esan nahi dut, kasu honetan amaiera litzateke, zeren amaiera? Bueno, izan daiteke, hirugarrena izango da, beraz. Bai. Eta hirugarren neska gainera, beraz. Hirugarren neska? Bai. Eta zer dut, 5 eta besteak 2 eta erdi. Zer izen dituzte, Nik? Carolina. Carolina. 5 urtekoa. Eta bestea Zosha. Oso razkiri? Biak polita. Noski. Bai. Hemen ikusiko duzu. Ze pasada. Carolina eta Zosha. Gida turistiko ibiltzeaz gain? Hemengo Solaris enpresan egiten dut lan. Solaris. Autobusak eta tranbiak fabrikatzen duen enpresa bat. Eta duela gutxi CAF enpresak erosi zuen Solaris. Beraz, orain... Enpresa euskaldun batek erosi du, bai. Zur lan egiten zuen? Bai. Enpresa euskaldun batek egiten zu lan. Ez que betidanik banekien oso idea ona izango zela euskara jakitea, eta momentu hori heldu da. Erabateko kasualitatea izan da hori? Bai, kasualitate. Orain, enpresa euskaldun batekin erlazionatu behar zaren honetan, zuri euskara oso ondo datorkizu? Oso ondo, primeran, bai. Bai. Oso posik nago. Noski, bai. Hemen zure enpresan zurekin lan egiten duten batzuei, ingelera bera, baino erabilgarriagoa sortatuko litzaieke, euskara jakitea, ez? Bai, eta askotan galdetzen didate, nola esango nuke hori euskeraz, eta zergatik hain zaila dela. Ez dut erbia txukuna, Polita, Solarisekoa, jakina. Zuen egina da? Nik ez, baina... Bai. Oh, Natalia! Hei! Zinde breltz nosti. Ez da ginik. Euskaldun bat da. Euskaldun zara? Euskaraz hitz egiten dut, baina Bai, Ez egin mundu guztiak hemen? Poznango euskaldua. Pello, zuk zeizen duzu? Natalia. Natalia. Bai. Seri. Zer egiten Posten naiz. Poznani eta Polonia. Euskaldunak bilatu, eta enuen espero beste bat ere sortzea hemen. Zuek elkar ezagutzen duzue, nun ezagutu zineten? Unibertsitatean. Bai, elkarrekin ikasi genuen... Horregatik dakizutuk ere euskaraz? Bai. Euskara elkarrekin ikasi zinuten? Poznango unibertsitatean, etnohizkuntzalaritza ikasi... Etnohizkuntzalaritza ikasi zinuten? Bai. Biek? Bai. Ahaztu zait asko. Bai? Ez dut hitz egiten. Eta duela zenbat urte ikasi zenuen? Duela 8 urte. 8 urtetan ez duzu egin? Bai. Ez duzu egin, ez duzu euskaraz egin, benetan? Ez daukat posibilitatetik. Ez. Lehenago, unibertsitatean, bai, klase asko... Eta euskaleria, barnetegian. Bai. Barnetegian egon zinen? Bai. Ez du ere? Bai, elkarrekin. Barnetegian Urtero bi aldiz joaten ginen. Ez dakit badakizun,
Poznań, Euskal Herritik kanpoz lehengo lekua zen Euskara... Ze irakasten zena? Bai, eta gero, urtero, Euskal Jaiak antolatzen genituen ere. Hemen Poznań, bai. Hori zueken antolatuta, unibertsitatetik antolatuta. Bai. Eta nire etxean tortilla prestatzen. Bai, tortilla pila bat, pintxo lehiaketa, gogeratzen duzu, pintxo lehiaketa. Pintxo lehiaketa, hemen berez ez da jaten, hemen tabernetan eta goten da pintxorik ez. Ez. Arrakala kultural handia dago Poloniatik geurera, eta badu jakin mina euskaldunak hemen nola bizi diren jakiteko. Bilbotar baten berri eman didate, Igone Leon. Kaixo, Peio. Kaixo, zer moduz? Ongi, Igone? Eta zu? Bai. Ondo, hemen galtze, zuitxoiten. Ongi dena? Bai, ongi. Gozea duzu? Bueno, pixka bat, baina zerbait azkar... Azkarra? Bai. Ze, pasua zara? Bueno, eske pixka bat presakan nabil. Eta nola jomartzara? Tren hartuko dut. Trenez? Bai. Lagunduko izu tren hartzera, nik? Vale. Bai, eta hola bidea mintzat ditzein. Hartuko dugu zerbait, biderako? Bai, Gozea duzu? Bai, pixka bat. Bai. Gofreak daude, ez? Bai, gofreak daude. Nik gofre bat gustora hartuko nuke. Ordan ze ikasi zen entzuk? Kriminologia ikasi nuen. Eta gero familia bitarteko. Barkatu, ni burura etortzen zaidan lehenengo gauza horrekin da... Esan behar dut, CSI. Baina, suposatzen dut ez dela horrela, ez? Ez daukaz zirikusirik. Ez, sastu ez zara hiltzen horre hildakoen azkazkaletan ikusten ze... Ez, da pentsa. Ez. Zein da, rolloa? Batez ere garrantzia ematen dugu zergatik... Zergatiari. Bai, zergatiari. Ordan zuena da pixkat, analisi soziologikoago bat. Bai. Ez, heriotzaren inguruan edo honen zergatien ere hilete. Eta ordan Poloniara etorri zinen, berez, olako zerbait aurkitzeko, olako zerbaitetan lan aurkitzeko intentzioarekin ez? Ez nire intentzioa, gainera nahiko zaila da arlo horretan... Lan aurkitzea. Bai, lan aurkitzea. Ez eta nola da, zekaro zu, bulego baten ari zara lanean, ez? Bai, horrentze bertan bai. Nola da hemen burokraziaren rollo hori eta... Bueno, nahiko serioak dira egia zan. Bai? Bai, nahiko serioak dira. Eta, bueno, gainera ezke poloniarrak hasieran distantzia hartzen dute. Bai, ez? Ezagunekin. Bai. Hotzak dira? Bai. Euskalduna bezain hotzak? Igual gehiago, Terena, zu. Igual hotzago, bai. Hotzak algara euskaldunak. Ez dut uste, ni ja pentsakera hori aldatu. Aldatu duzu, bai, mundu guztiak berdina esaten egitazken garaian hortan hori, bueno, seinale hona da. Adibidez, pues, naiz eta bulegoan egon, igual, Euskal Herrian, pues, bromak egiten dituzte... Hemen ez? Ez, hemen ez. Ez, Super serioak, bai. Bulego batean? Bai, eta denak? Ez que oso desberdina da giroa, Negua hemen oso gogorra da, eta pizka bat hori haien pertsonalitatea... Sumatu egiten da? Zuk uste duzu naturak eta... Lotuta dago, Bai, eta guraldiak erlazio estua duela... Bai. Ez bakarrik sentimenduekin baizik eta izaera berarekin ere. Bai, ez? Zalantzari gabe. Ez du nire buruan Europa herrialdeko zonalde honetan bi gauza nituen hola buruan. Krestonotza pasako nuela eta enuela oso ondo jango. Eta biekin aldrebez pasatzait. Bai, Kriston eguraldia dago, temperatura eta... Bueno, etorri urtarrian. Eta hori Urtarrilan beste egingo dugu. fresko, ez urtarrilan, Igual, 10 gradu zero azpitik. Ja. Baina, bueno. Pasaidazu telefonoa, telefono zenbakia, eta bihar bazkaltzeko ditu zaitezke? Vale, perfecto. Bai, arte. Vale, mi esker, Ongi segi. Czekam na wszystko, czego mi brak. Kiedyś zapytasz znów, powiem tak. Przysięgam na wszystko, co ci zabrałem. Hau da Poznango udaletxea.
Hemen nire ondoan dagoena zintzo demonio bere lanean, Ana Anders duzue, hemengo langilea eta euskalonskia. Nirekin batera pixka bat itxaroten baduzue, haren istorioa ezagutuko duzue. Super izorez ez zamieszanie. Bueno, momentu batuan bagoaz, baina abizatuko dut nire neguziari. Wychodzę z panami, ubiorę się ciepło. Do zobaczenia. No, bagoaz? Listo? Bai. Berria da, ez hau? Bai. Eraikina, ez? Bai. Pinta Bueno, du. gu hemen gaude urte bat, gutxi gora bera. Aha. Hemen enpresa asko daude, eraikin berean. Bai. Horien artean ezagunen bat? Enpresa ezagunen bat? En plan, ezaguna den enpresaren bat? Famosoa, onduan? Bueno, TomTom, bai, hori enpresa oso ezaguna da. Bai. Eta, bueno, beraien produktuak erabiltzen dugu, bueno, kotxez basoaz edo bizikletaz, bidaia ez galtzea. Eta edifizio bera nahiko handia da, igual hemen bertan ez galtzeko ere baduzu. Bueno, ez dakit, hori itxita dago. Solairua osoa irakita da, itxita da. Itxita dago, TomTomena? Bai. Bai, Orduan bakarrik haiek sartzen dute. Vale, ados. Bueno, orain udaletxeko patiora joango gara. Ados? Abur bat. Udaletxeko patiora, zer dago, udaletxea bertan? Gertu da. Ara, zein da zurea, horitatik? Hori da departamentua, hiriaren garapena, eta internazionala, harremanak internazionala. Vale, eta hori nola esaten duzu polakoz? Wydział Rozwoju Miasta i Współpracy Międzynarodowej. Wydział Rozwoju Miasta? Bai, komplikatu da. Bai, zaila da, Dzień, wspomnienie lata. Dzień. Ze polita laku hau, ez? Bai, eta artifiziala da. Artifiziala da? Bai, eta, bueno, prestatuta da kirolak egiteko. Orduan, eta hemen, bueno, orain ez, baina asteburuetan jende asko dago. Asko tortzen da, ez? Asko, Kirola eta egitera. familia kirola eta denbora pasatzeko. Hombre, hau, karril zabal eta haundi hau, bakarrik bizikletaren da, ez? Hau. Bai, hori bakarrik bizikletak, eta oinez han. Asko biltzen zara duzu bizikletan? Adibidez, lanetara bizikletaz batzuetan joaten naiz. Lanera ere bizikletan? Bai, 10 kilometroa da. 10 kilometro? Bai. Eta lanera bizikletan joaten zara 10 kilometro egiten duzu egunero? Bai, bueno, ez egunero. Ez baina, bizikleta zoazenean, bale? Eguraldi honekin. Osea, kirolari fina zara? Bueno, triatloia egiten dut. Bai? Bai, hori da. Eta adibidez urte honetan, Half Ironman egin nuen. Half Ironman, hori Half zeba da? Ironman. Hori da 2 kilometro igeri egin. 100 kilometro bizikletaz. Eta gero half maraton korrika. Ja, 2 kilometro igerian, 100 kilometro bizikletan eta 20 kilometro korrika. Hori egun berean? Egun batean, jarraian? Bai. Nik hori egiteko behar nuke hilabete bat. Ondo lo egin, hurrengo honean berriz. Eta gaur egun kirol asko egiten duzu? Bueno, gaur egun ez hainbeste, haurduna nago. Benetan? Bai, benetan. Zorionak! Eskerrik asko. Eta Zena denbora daramazu? Orain 4 hilabete. Eta, bueno, asko aldatu da. Nire bizitza, bai. Eta aldatuko da gehiago? Bai, hori da. Are gehiago aldatuko da, hori seguro. Hori da. Izun unik hasi zen zuk euskaraz? Unibertsitatean, gure unibertsitatean Poznanen kurtsoak badaude. Eta hori, bueno, intuizio bat zen, ze ikusi nuen
anunzio bat, eta esaten zuen euskara ikasten posibilitatea dago, eta klase bat joan nintzen, eta gero barnetegiak, eta azkenean hilabete bat euskal familia batekin bizi nintzen Arrasaten, umeekin, beraiekin ingelesez hitz egiteko, baina ere familia nirekin euskaraz. Eta gero urte bat bizi nintzen Gasteizen. Intuizioa esan duzu, zergatik intuizioa? Ez da gauza normala edo gauza ohikoena hemen euskara ikastea, ez? Eta ez zen obligatorioa, klase adizionala zen. Eta, irakasle oso jatorra genuen, euskalduna, eta asko gustatzen zait euskara, horregatik. Nola izan zen lehen klasea? Zuara joan zinen, etzenekien euskara ikasi edo ez, eta sartu zinen lehen klasera, zergatik gustatu zitzaizun? Ez berdina zen. Euskara ez berdina zen? Bai, porque, denbora honetan ingelesez, alemanieraz eta espanieraz hitz egin nuen, eta hori zerbait askoz ezberdina zen. Erabat ezberdina iruditzen zuen euskara? Mundu ezberdina. Bai, ez? Eta horrek erakarri zintuen? Erakargarria zen hori zuretzat? Bai. Haizu egun polita aukeratu dugun etortzeko, Bai, oso polita. Ostoak erortzen eta... Hagizu, ostoak erortzen ikusten ditut eta askotan euskara bera bezala, ez? Erortzen denaren sensazioa bat duzu maiz, baina gero, azkenean, lurrarekin bat berriz etortzen da, ez? Eta etortze hori nik uste dut zuek zaretela. Oso pozik nago, eta niretzat nire bidaiaren parte oso garantzitsua da. Prusiarrak, naziak, sovietarrak, habilidade ikaragarria izan du mendeetan Poloniak gerraren joko zelaiaren erdi-erdian egoteko. Horren guztiaren lekuko izan den gaztelu baten berri emango digu hango lagun batek. Wisław Malekik. Irakaslea zarazu? Hori da bai. Ze irakasten duzu? Filosofia eta antropologia. Unibertsitatean, hemengoko unibertsitatean. Asko irakurtzen da hemen, Polonian? Ez. Ez asko? Ez. Polonian jendeak oso gutxi liburuak irakurtzen dute. Oso gutxi. Eta zuk? Niretzat irakasketa eta liburuak gauza importana da bai. Garantzitsua dira. Oso gara. Aizu, telefonoz esan zen idan gaztelu batean elkartuko ginela? Bai. Eta ni buruan nuen olako gaztelu medieval moduko bat, olako formata, hau ez da... Ez. Ez da? Oso zarra ez da, estiluti behintzat. Ez dut uste. 1 urte gutxi gero bera dauka. 1 urte inguru? Bakarrik. Oso berria. Oso berria da hori. Oso berria, bai. Baina zatik importen da Poloniaren historia. Garrantzitsua? Oso garrantzitsua. Zergatik? Simbolo bat dago. Bai. Alemaniako, Prusiako gaztelua da. Prusiarrek eraiki zuten orduan hau? Bai. Eta enperadorea zein zen? Guillermo Bigarrena. Guillermo Bigarrena, bai. Hau zen bere etxea orduan? Bai. Askotan etorri zen ona? Ez, bakarrik 3 aldiz. 3 aldiz egon zen? Bai. Hau eraiki eta 3 aldiz etortzeko baino ez? Hori da, bai. Bigarren Gerra Mundialean alemanak izango ziren hemen, suposatzen dut? Bai, bai. Eta horien artean, Hitlerrek igual ere zapaldu du hau, ez? Bai, bere bulegoa hemen daukate. Dorrea da? Dorrean, bai. Hitlerren bulegoa? Bai. Oso altua ere, ez da, ez? Hitlerren bulegoa izateko, olakoa. Baina aspaldian altuagoa zen. Lehen altuago zen? Bai. Bai, eh? Bai, baina Poloniako gobernuak ez nahi dute horrelako altuagoa leku bat hemen hirian. Zergatik? Alemaniako da. Poloniako ez duten konpondu nahi, bestela, handiena izango zen denetan, hirian handiena. Bai, simbolo da, ba. Eta gero? Orain kulturzentroa badako. Kulturzentroa. Bai. Bueno, erabilera, fundamentuzko erabilera bat, azkenean, ez? Hori da. Eta harrituta gelditu naiz esan diazunean, jendeak ez duela asko irakurtzen hemen. Zegu du, Poloniarekiko beste irudi bat. Bai, egia da. Ez du, ez, jendeak asko... Denborak ez daukate edo asmoarik, ere bai. Asmorik ere ez, harrituta utzi nauzu horrekin, zu? Baina hemen dago liburutegi izkututa, sekretua. Bai, eh? Bai. Eta ze, Kallejo iti sartu behar gara? Bai, bai. Ez dena den, hemen liburutegiak, jendeak berez gutxi irakurtzen badu, eta liburutegiak estaltzen badituzue, nola irakurri du jendeak azkenean, zu?
Bai, baina eksplikatu dizut zergatik sekretua da, bai? Ados. Bueno, konta idazu, Cristian. Zu beste zerbait erakarri nazula dirudi hemen, hau nahiko klandestino etxoko hau, Bai. Hako sensazio hori ematen du. Hau da, liburu den da? Hori da, bai. Zandiaztu hemen txoko batean erdi estaldian liburu den da txiki bat, baina eston pepino hau, Bai, ez da txikia, baina... Ez da makala, Jo, ze pasada, zu. Kotilla behar dugu pixat, kotilla du, Eizu, eta euskaraz nola hasi zinen zu? Maitasunagatik. Da hori? Zure bikoteak euskaraz egiten du, edo? Hori da, bai. Bai, Bai. Baina euskalduna da? Euskal Herritarra? Ez, hemengoa da, poloniakoa, baina euskara oso ondo hitz egiten. Eta erraza izan da zuretzat euskaraz ikastea? Ez da erraza, baina oso interesgarria da. Zerbait oso berezia, oso flipantea. Bikoterekin egiten duzu euskaraz? Bai, baina normalan asko irakurri dugu elkarrekin, musika entzuten dugu, ere bai. Baina ikusi nuen Benito Lertxundi Orion, bai. Zuzenean kontzertua edo kaletik? Ez, kalean. Bai, Bai. Eta nik galdetu dut, barkatu Benito Lertxundi zara, eta barakatzen bai. Eta nik pixka bat eksplikatzen du, nahi dut argazki bat. Argazki ateratzen nuen berarekin? Bai, nahi duzu ikusi. Karri, noski. Zu? Olako bat nahi du nik ere, zu. Benito Lertxundirik argazki bat. Ez dauzkazu. Ez daukat. Zut sorte hori izan momentuz. Aizu hau zer da? Hau da, Biblia. Biblia da, pismo zurete. Bai. Zu filosofo bezala, hau irakurri duzu, noizbait? Bai. Testo filosofiko bezala. Hori da, bai. Aizu nola azten da, hau Biblia polonieraz? Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. Ziemia była na początku bezładna i pusta. Ciemności zalegały bezmiar przestrzeni i tylko Duch Boży unosił się nad wodą. Gram, co godzinę inny akord, konkretnie. Za kurtyną nic nie zginie. Maite dutxokan ibiltza. Ez dakit, sekula nola hasi. Hau egin, edo honekin hasi. Hemen zentroan leku importana. Da, bai. Garrantzitsuna zentroa da, ez? Garrantzitsua da. Lehenengo mugitu egiteko. Bai, adibidez horrela, edo horrela. Ados? Horrela txasiko naiz? Mentxe. Txuriek bentaja izaten dute, zure iritziz? Beti. Bai? Ja, xaka ez da justua. Ez da justua? Bai. Ze horregatik, txuriak lehen mugimendua egiten duelako? Hori da, bai. Ez du pieza hauek, zureak dira, ez? Bai. Nahiko kuriosoak dira, ez? Bai, euskarikoak. Bai, ez ditut gertutik ikusi, hemen Zeledon ikusten dugu hau erregea da, ez? Bai, noski. Bale, hiriekin da, bale. Ja, erdi blokeatuan hauzu. Zer egin dezaketzu irabazteko? Barkatu ezinezkoa da. Ezinezkoa da zu irabaztea? Jo, kriston presioa sartu diazu orain, kriston beldurrez nago orain, ja? Xake eta mate. Dios, hor bai baietz, Bueno, saiatu naiz behintzat, Urduri jaren hauzu hor presioa sartu diazu alde guztietatik. Eraikin ederrek osatutako ipuinetako poznan ez aparte, bada beste bat, urbanoagoa eta pikin bat periferikoagoa. Ura bisitatzeko gonbidapena egin dit Kasia Mirgosek. Kaixo, Kasia! Zer modu? Ongi? Bai, oso ondo. Ongi, hemen galtze. Bai. Ze koloretsua, ez? Bai, oso koloretsua eta asko gustatzen zait. Eta zuri? Bai, kuriosoa. Ez da igual nire estilokoa, beste batzukoan nahiago izaten ditut, teknik aldetik taula, Bai, berezia da. Alde batetik... Baina kuriosoa da, dauka... Bai, badauka horrelako, ez? Sakontasun hori dauka, bai. Orain dela egun urte, hemen ez tegoen auzorik, hori zen beste herri bat. Herri independiente bat zena? Bai, Poznań ondoan.
Eta hemengo jendeak asmatu zuten pixka bat oroimena eta omenaldia bezala egiteko horrelako murala. Eta inspirazioa zen antzinako argazki bat eta antzinako postala, bai, polita. Eta horrelako mural asko dago, horrelako teknikan ez, baina Pozdanien egin zuten baita ere mapa bat egiteko tur bat edo hiria ezagutzeko beste moduan. Orduan, joan dezakezu beste leku batzuetara eta handaukazu beste muralak, baina beste historiekin lotutakoak. Beste erabateko muralak. Bai, desberdinak eta historio desberdinekin lotuta pertsonekin, auzoekin, poesiarekin, desberdinak. Bai. Hori da, modu polit bat hiria ezagutzeko. Wolności ja nie chcę, miłości tak dużo mi daj, weź, no daj. Nie chcę w spokoju, chcę we dwoje. Chcę się wściekać o bzdury, a to wszystko chcę mieć. Begira gustatzen zait. Bai, gustatzen zaizu? Bai. Hori da mural bat rasismoaren kontra. Eta bai, metafora oso polita da, izpilua, txakurrak eta kolor desberdinak. Gainera bata bestearekin haserre, ez? Bai. Eta bata da. Bai, eta bitxakur gainera, eta hori. Ba, gainera kurioso da, ez? Azkenean izpiluara begira eta ordu etxaia, azkenean etxaia bere burua da, ez? Bai, hori da, ezke txakurrek azkenean begiratzen dio bere buruari. Eta gaur egun gainera oso importantea. Mezu hauek bizirik jarraitzea, ze arrazakeriak berak ere bizirik jarraitzen du. Bai. Eta azkenean guztiok gizakiak gara, ez? Zara, ez du? Bai. Pixuak. Honek dirudi, maixuena gaztetxea olaztiko, olazen gainera. Oso eta da, polita. Bai, hemen txetago. Urodził się sam dzisiaj nie wie gdzie, nie widział słońca ani nieba też. Ojciec mu wrog. Probatzen ari dira antzerki bat, eta hori Sherlock Holmes. Orduan, ikusiko dugu pixka bat nola egiten dute dena, eta... Bikain? Ez du bai, xiriko gara igual, ez? Askoz molestatzearen ere, ez? Bai. Wtedy sobie mogę darować sztuczne podniety. Żydzę się monotonną, przyziemną egzystencją. Holmes? Brak intelektualnych uniesień. Żegnaj raj, którego nocą pragniesz tak, jak ja, to niebo to raj. Daj, proszę, lecz proszę, gnaj. Kuriositatez, zuk Euskara Unibertsitatean ikasi zenen ere? Bai, orain dela ja 18 edo ia 20 urte. Hasi nintzen unibertsitatean Poznanien, eta gero joaten nintzen urtero Euskal Herrira, barnetegietara, eta gero ja lagunekin hitz egin nuen, eta hori zen niretzat ez aukera politena eta onena ikasteko. Lagunekin esan duzu, Euskal Herriko lagunekin? Bai, ja Euskal Herrian daukat lagun asko, eta hori da niretzat bigarren etxea bezala. Baina hemen adibidez saiatzen gara ere, zerbait euskal kulturari buruz egin. Nire lagun batek egin zuen, berarentzat interesgarria da Euskal Herriko musika, eta 18. mendekoa, eta berak egin zuen horrelako ikerketa bat, hori zen liburua, baina hori da oso polita, hemengo jendeari pixka bat erakusteko, eta hori da oso berezia. Eta orain dela gutxi egin genuen beste bilduma bat, eta hau da, eta hori da, hemen dago, Polonieraz hauek ere, ez da? Bai, polonieraz, baina hauek euskaratik, ez? Daukazu... Hori zen aukera, hemengo jendeari pixka bat euskal literatura erakusteko eta hurbiltzeko. Zuk ez dalako askorekin, hemendik urte batzutara ez dugu azaldu behar izango Euskal Herritik irtetan nongoa garen eta non bizi garen. Hau zer da, gauze gortetzeko zer? Azukra igual egongo da hor? Ez, azukra hemen, baina hemen jendeak idazten du zerbait eta hain hausnarketak idatzi dezakezu zerbait hemen, eta gorde, eta beste norbaitek etortzen da, eta irakurtzen du? Bai, irakurtzen du, edo beste zerbait idatzi dezake. Idatzi dugu zerbait? Bai, zuk euskarazten nik polonieraz. Igual, Salvadorren esaldi bat jarriko dugu. Vale. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza.
Nola da hori? Naród jest ciałem, język sercem. Zer polita, eta zer polita zure letra. Osondo. Hartuko dugu? Bai, Bai. bai. Ea hurrengoak Aber nork aurkituko ulertzen duen. duen. Bai, Bai. janda jakin. Igual euskaldunen bada. Bai. Eta kontu. Bai, zelako sorpresa izango da. Bikain, utzi dugu ba. Bai. Oparitxoa. Bueno. Zizu? Salut. Osasuna? Osasuna. Zentragoa Bai. ez? Bueno. Goraku. Zerk eramaten du jendea bere sorterritik kanpo, ikasteko gogoak, karrera profesional hobeago baten ametsak. Nagore Olmos Gasteiztarrak ba omen du teoria bitxi bat. Ez du, atera zinen zu, Euskal Herritik, duela, zema demora? Urte bat, gutxi gora bera. Eta pozik. Oso, Bai, ez? pozik, bai. Asko gustatzen zait. Baina ez bakarrik herrialdea, azkenean pila gauza ikasten dituzu. Bai hizkuntzari dagokionez, bai zure burua hobeto ezagutzen duzu, leku guztietako jendea ezagutzen duzu. Nire ustez, esperientzia ikaragarria izaten ari da. Piskat erokeria bada, ez? Gasteiztik irten da Polonian bizitza urte batzuk, gola, ez? Bai. Baina erokeri horiek ere ematen diote. Ja, hori da. Ez? Azkenean bizitza da, ez dakit. Osea, orain egiten ez badut, ez dut egingo 50 urtekin. Venga, ba, ze erokeri egingo dugu gaur? A ber, ba, nik pentsatu dut, ara joan algarela, ze uste duzu, da tipo montaña rusa... Hori zer da, aurrena izaten da, ez? Aurrentzako gauzak, ez? Bai, bai, bai. Eta itxurarik egingo dugu, hemen 20 piko urteko bi... Bai, zergatik ez. Aurre artean? Ez gaitu inork ezagutzen, así que... Ja! Tu! Karra, ez? Ja, dure. Nik uste nintzela paseito bat ikusteko lakua. Hostia, nire bai, Eta gero kristona Eta polita izan da, ez? Bai, bai. Ez que jendea pentsatzen du Polonia dela leku rollo gris y tal, baina... Ez? Horrela espero zenuen, Polonia. Ez, inora zerezuk? Nik ez. Torri zinen lehenengo aldian sensazio izan zenuen? Ba, rollo izango zela, tipo, ez dakit, hiri grisa, nahiko triste, baina ez guztiz kontrako. Korrau, Bai. Nik flipatu Nik dut. super maite mindutan nago Poloniaz. Asko gustatzen Zuetzuaz bueltan Euskal Herrira, ja, ez? Bai, baina oraindik ez. Denboraldi bat gehiago egon behar naizen, ez dakit. Ez du nola da, ona iritsi eta lehen eguna. Ba, lehen eguna, pizka bat gogorra izan zen, saiagatu nintzen ona ordu bite erdi aldera, arratsaldeko 3 aldera, eta zen gaua, baina guztiz gaua zenik Ja, ez gauez, ere ikusten, hirutan. bai, eta bakarrik nengoen, eta zen en plan de, zer egiten ari naiz hemen? Nik uste dut hori hasierak zailak direla, gainera hori, beste herrialde batean, eta Hala. azkenean gero jendea ezagutzen duzu, hemen jende asko ezagutu dut, eta bai, batez ere, asko ibiltzen naiz Euskal Herriko neska batekin, Bilbotarra da ere bai, eta hemen bizi da. Igone, Zer abizen du? Leon, Igone Leon. bai. Ba, gelditu Zeba. naiz berarekin, gaur, Hemen, bai, gaur, Zeba, gaur bazkaltzeko. bai jo? Benetan? Ba, puntatuko naiz, Bai? Bai, fijo. Gombidatu bai. behar nizun, bueno, eske ez dakit. Ez zaio Zure burua gonbidatzen importatuko. baduzu, Bai. Bai, noski, gonbidatua zaude, oso gonbidatua. Ba, hon egin. Hemen esaten dena da, esmatznego. Esmatznego? Bai, Esmatznego. esmatznego, perfecto. Orain arte zut ikasi, hori. Hon egin. Honegin. Arura. Zapore berezia dute, baina ondo daude, ez? Gustoko. Bai, benetan. Eskuz egina gainera, inguzutu horrek asko egiten duela, Bai, Ikusi izanak Nire bai, eskuz uste. ari zirela egiten. Ematen dizu horrek. Bai. konfiantza gehiago. Bai, konfiantza eta Arroio artesana. hori da, baloratzen duzu. Hombre, Gero eta gutxiago, ez, eskuz eginiko gauzak. Bizitzan, munduan, orokorrean. bai. Bai. Ez? Presakan gabiltza eta ez dugu denborarik. Nola ezagutu zineten zuek? Bueno, lagun bera daukagu. Lagun bat aman komunean. Hori da, bai, Bilbon. Euskal Herrian ezagutu zineten.
Ez, eman. Ni esan nion hori, gure lagunari, Mariari, ona etorriko nintzela, eta esan zidan, Varsovian lagun bat daukat, bere kontaktua pasatiko duzut, tal. Oso jatorra dela. Eta hori, eta llegatu nintzenean, urtarrilan edo, ezagutu ginen, uste. Osa, lagun bati esker? Hori da. Oso garrantzitsua da, eskenean zaude, hiri batean ez duzu ezagutzen, eta ez dakit, babes hori edo izatea, oso garrantzitsua da. Eta asko eskatzen da. Gainera, eske dena da, kultura, hizkuntza, ohiturak. Jo, eta aventura asko bizitzen ari gara Polonian, osea que... Jorga egiten duzu elkarrekin? Hombre, bai, hori larun batero. Larun batero, Jorga? Bai? Bai. Igandeak ze, igande guztiak resakak izten, kriston resakakin. Ez dakigu zer den resakak. Ez, gehienak. Ez, baina, bueno, bidaiak ere egiten ditugu, eta bai. Bai, hainbat gauza. Bai, ez? Osa, bizi zabiltzate. Bai, hombre, gainera esko. Saiatzen gara. Atzerrian egoten, pues, denbora aprobetsatu behar duzu. Mugituko gara? Bale. Polita dagoen, arke hau. Bai. Udazkenean, ez? Orain, bai. Ez duzu nun ikusten duzu zuen buru hemendik 10 urtera, adibidez? Nik egia esan da ez dakit, ideiarik ez. Nik ikusten zaituztet, biak. Hemen? Elkarrekin. Egia da? Bidaiari amorratua dela esan zidan Aliziak, eta batzuetan Miluxa zaintzeko misioa izaten duela. Hori guztia kontutan hartuta, 2 opari erosi dizkiot. Mapa bat eta xagu bat. Lasai, hauetako bat ez, hauetako bat. Kaixo. Kaixo, sartu. Bai. Bai, sartu, mesedez. Zapatak endu. Oso ondo? Bai, torri ona. Bueno, opari pare bat ekarri dizut. Ai, opariak. Paritxo batzuk, bai. Ze ondo. Bai. Nabizik ekarri dizut hau, asko bideatzen duzun honetan, apuntatu dezazun. Mapa bat. Bai, mapa txiki bat. Hemen jarri dezazun, non egon zaren, orain arte, eta bizitzen dintzun toki berrietan, eskerrik asko. Jartzeko holako... Oso ondo. Txintxeta moduko hauek. Ze ondo. Lagunduko dizut orain jartzen, eta ikusiko dugu kontatuko dizun egon zaren. Bai, nahikoa izango da. Eta opari hau baino beste bat, askoz garrantzitsua den bat ekarri dizut ere. Eta da, Miluxarentzat, zure Euskal Herriko katu maite horrentzat opari txiki bat. Ai, ze ondo, sakutxu bat. Gainera, bueno. egin duzula soinu egiten duen, baina begira, Bai. Kentzen badiozu hau. Erakutzi. Ze ondo. Bai, posik ipiniko da. Grazia egin dilen ikusi dut animalien denda txiki batean, eta uste dut... Eskerrik asko, Ea gustatzen zaion, kontatuko diazu, Bai. Venga, eskerrik asko. Eta nik zuretzat badaukat zerbait, Badakit. Horren bila etorri naiz. Bai, ez da sorpresa izango. Prest dago, Bukatu duzu. Bai, bukatu dut. A ber. Ikusi dezaketan. Bai. Orduak daude hemen, Lan orduak daude hemen, Ea sartzen zaidan. Igual handiagoa egin batzen nuen, nik burua txikia ez daukat. Bai, zabaldu alda pizka. Bai. Oso ondo, hemen. Eola? Bai. Bai? Oso ondo, pizka. Zu jarri, grazia gutxi izaten dut talakatan. Bai, ondo, itxuren? Bai. Zutoz gehiago pasako ya. Oso ondo. Jo, eskerrik asko, benetan, Ba, ez horregatik. Ze polita. Ez horregatik. Bale, aizu. Zergatik ez dugu mapa horretan ez ditugu txintxetaria jartzen da kontatzen diazu bitartean honen gontzaren? Venga, bai. Kuriositate handia dut. Bai. Bueno, lehenengoa Euskal Herrian, Hori da. Hementxe. Bat bakarrik eriko dut. Portugaleten jarri duzu gainera, ez? Justo, Bai, Portugalete da. Bueno, gero beste bat, hemen, Australian, Sydneyen, hemen. Gero beste bat, Buenos Airesen. Hemendik ez da. Ez dago ziur, baina gutxi gora bara hemen. Bai. Gero... Txinan, Pekin, gutxi gora bara hemen. Zer ematen dizu zuri bidaiatzeak?
zer ematen diran, jendea ezagutzeko aukera, hizkuntzak erabiltzeko aukera, eta, beste bizimodu bat ezagutzea. Baita, hemen neguan pixka bat ihes egitea, ezta? Hemen oso ilun dagoenean gustatzen zaigu hemen hegoaldera joatea. Badakizu, zuk neguan uda beste herrialde batzuetan uda bilatzen duzun bezalaxe, guretzat, euskaldunontzat, uda hori zuek zarete. Euskaraz, Euskal Herritik kanpo eta Euskal Herriarekin berez erlaziorik ez duzuen horiek eta euskaraz ikasten duzuen horiek zarete zuek, gure uda. Benetan, Ze polita. Ez, egia da. Gauza polita eta ederra da guretzat. Oso. Posten nago hori entzutek. Ez, benetan, Z moich gwiazd czytam jak twoje oczy wziąć na zeszyt. 1000 lat tańczę sam na tym dzikim brzegu rzeki. Poznan ezagutu dugu eta ezagutu ditugu poznandarrak. Baina pixka bat gehiagorako gozez geratu naiz, eta Joana eta Natalia kafe batera gonbidatu ditut. Ez abizen dituzu zuek? Abizenak? Abizen euskaldunik ez? Ez. Anders. Smolarek. Anders poloniakoa ere ez da, Ez? Ez. Zungoa da? Germanikoa da. Zurea da hori ezaguna da hemen. Bai. Anders zegoen militar bat oso famatua, bigarren munduko gerra eta nire senarraren familiakoa da. Zure senarraren familioka zen zer, militar hori? Bai. Bai, Bai, lehen guzuaren aitona edo alako zerbait. Eta baina, zuk senarraren abizena hartu duzu? Bai, hemen gauza tradizionala da. Normalean emakume batek, bere senarraren abizena hartzen du. Zuk ere, senarrarena duzu? Bai, Abizen hori galtzearen, esan dut, zuek jaiotzetik duzen abizena galtzearen horrek ez dizue alde batetik pena ematen, edo, hemen normala denez, ez dugu hori buruz pentsatzen, uste du. Onartua dago eta listo, ez? Eta badaka guzti honek inongo relaziorik hemengo tradizio, erlijio tradizioarekin? Ez dut uste. Ez? Kasu honetan ez. Zuek erlijiosak zarete? Bai, nire familian tradizio honekin jarraitzen dugu. Igandero, elizara joaten gara, familia osoarekin. Eta gero familiako gozaria, hori da... Igandero? Igandea normala. Zu ere joaten zara? Bai. Mezara, igandero. Eta Polonian horrela da, ohikoa da hori? Jende gaztea erlijiosa izatea? Hiri txikian, bai, asko. Baina hiri handian, Poznanian, ez dut uste. Eliza beti oso garrantzitsua zen gure historia zehar. Gure historia oso gogorra da. Gerrak, partizioak, eta Eliza zen leku polonieraz hitz egiten zuten Elizetan. Ikastea, polonieraz hitz egitea. Polonieraz hitz egitea debekatua zegoen hemen. Bai. Eta Elizei esker, Elizan meza polonieraz ematen jarraitzen zen. Batzuetan bai, eta apaiz asko hil zuten Alemaniarrek, bigarren munduko gerran. Meza polonieraz ematearen. Euskal Herrian antzeko historiak ere baditugu. Aizue, erlijiozari garela, nola egiten da aitaren hemen? Aitaren, nola egiten zuen? Imion oitza izena iduja speteko. Imion oitza izena iduska speteko. Eta nola zen, claro, ni buruan dute gure aita, adibidez, gure aita nola besten duzu hemen. Melodia bera da, gure aita zeruetan zerana, santu izan beti. Horrela da melodia edo ez? Antzekoa. Antzekoa da, bai?
Nola da, hemen? Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Gure baina askoz politagoa da hori? Orain gehiago umeko kantuak kantatzen ditut etxean. Bai, ez? Zuri baino. Bai. Ez zenbat urte daramatza Poloniak bere buruanen jabe izaten, ze hori dula gutxikoa da, ez? 90 hamarkadakoa edo, ez? Gutxi dago, suposatzen da, 1999 bederatzian. Hasi zen. Lehen mundu gerra baino lehen, hiru herri zatitu zituen Polonia, Rusia eta Austria. Orduan, 99an, zuen sensazioa ez, independentzia hori lortu. Bai. Eta orduan esan dezakegu oso herri gaztea dela. Bai. Gazte, hau txiki bat. Eta zertan sumatzen da herri gazte bat gaztea dela, ikusten da? Ez, uste dut ez. Eske, beti, Polonia ez existitzen, baina beti poloniarrak ginen. Polonia bera, etzen Polonia bezala existitzen, baina poloniarrak argi zuten zertzen Polonia da zerrez. Polita da hori, Euskal Herritar batentzat hori entzutea, olako historiak entzutea. Polita da, beste gauza bat aman komunean. Gerrarekin erlazio estua izan duen herri bat, eta gaur egun ere presente duena, ez? Bai, leku askotan ikusi aldugu. Hemen, bertan, leku berezia da. Gotorlekua zen, lehenago. Hau zen gotorlekua? Bai. Prusiarrek egin zuten, eta Poznań osoa ireki zuten gotorleku barruan. Gero, lehengo gerra ondoren, Poloniako militarrek egon ziren, eta gero, bigarren mundu gerran, Alemaniarrek, askok ez dakite, baina hemen, Poznańen, naziak hasi ziren gaz probak egiten. Hemen hasi ziren? Eta ez da oso historia ezaguna. Hemen goiendak ere ez daki hori. Zenbat hil ziren hemen? 20.000 biztanle. 20.000 pertsona inguru hil ziren, bakarrik hiri honetan. Bai. Eta hemen daukagu, museo militarra daukagu hemen, eta hori erakusten digu pixka bat historia hori. Holako museo batean nik beti zalantzak ditut, ez dakit gerrari omenaldi txiki bat egiten zaion, edo bestalde historiaren parte bat denez. Uste dut hori, historia erakusteko, ona askotan etortzen da familia osoak, umeekin, eta pixka bat kontatzeko zer gertatu zen, eta zelako zen gure historia. Eta egia esateko, historia horrela hobeto ikasten da, ez liburuetan, eskolan, ukitzen. Hau zure historia da. Ikutu ditzagun ba, ez? Ikutu gerra. Gerra? Ez dugu beste gerrarik nahi. Ez? Inoiz eta inon munduko gauza txarrena da. Hiltzeko makinak? Bai. Ondo daude hemen museoan, ezta? Bai, museoan bai, bakarrik museoan. Loa, loa, txuntxurun berde, loa, loa, masusta. Aita guria gazte izen da, ama mandoan hartuta. Aita guria gazte izen da, ama mandoan hartuta. Loa, loa, txuntxurun berde, loa, loa, Bagoaz, hemen geratzen da geure hizkuntzaren mapa ederraren beste lagin bat, beste bide bat.
betirako eramaten den horietakoa. Hemen uzten ditugu gerrak, egiazkoak, ipuinetakoak eta gezurrezkoak. Aio Poznan, eskerrik asko oraindik ere bagarela sinistarazteagatik. Badela etorkizun bat geure hizkuntzarentzat. Eskerrik asko geure baitara doan zubi izateagatik. Do Vitzeña Poznan.